Hola zuek, zer moduz, ongi etorri beste bideo batera, bueno, gaurkoan, berezki ilusioa itxen duz da, unek danak, porque es que, ja, nire kamariak nago grabatzen, osea, living nago, nire organoak ostau dozta, baina superposik nago, asko merezi izan da, eta, bueno, ikusiko zuen bezala, kalidadi asko zobia izango da, nik jarraituko betiko desastrea izaten, baina, bueno, behintzat, kalidade hobia guakin. Así que, bueno, gabonak datoz, eta YouTubek konsumitzeko itxuria hauko zuenok jakingo zuen itxen dala gabonetan blog baz, ez? Dala egunero bideo bat egotzia. Neri no me da la Orduan, bueno, ingotena da, saiatuko naiz, ez dakit lortuko duten. Baina, bueno, astero bideo bat igotzen, astian zehar rinditxuten gauzekin. Eta, bueno, gaur hasiko ga, egunekin, así que, bueno, aurrera doia. Aia, ez dakiz bezelako ilusen joitzen duztan kamariak nago grabatzen, Ez que, flipatzen nago. Bueno, nago Euskaraldeko lokalian, ontxe bagoiaz, ze Jumenes plazara grabatzera pentsionisten, bueno, inbiagabe keinu bat Euskaraldia eta bideo batzuk eta argazki batzuk ateratzera. Así que, horik nerekin zatozte. Ki ilusion zuek! Oli, bueno, astelena atzalia libuan pasau dut, eta lagun batekin gafia hartzen. Eta akordaunez, daukatela landare hau, bueno, eta beste bi, justo zuezelako politxo da, nik zein dut. Ez nukan esperantzaik, porque beti txafau itxe ditut, batez be, kaktusak. Eta behitu erreza diela zaintzeko, bai eske, butatzek eta inbeste ur itxu itxen diela. Bueno, total, ikusi dutela, eske behitu, haber jauzi behar lurra. Dagoia pixkat, lurra, txiki geratzekakola, ez? Orduan, jo naiz, Simoneko bazarrera eta erosi ditut, 3 mazeta igual. Orduan, hola, nere ama. Orduan, klaro, nik onduratu naiz. Bale, oso ondo, senyora, oin falta jatzu lurra. Eta ez daukat lurra. Así que, ezin dut gaur aldatu eta bihar aldatukot. Eta hoxe, kontako zuet bihar zitxuten, baina aste hau dator, potente, eski, bihar kenduta egunero dauzkat gauzak. Ez que, bueno, nirekin etorriko esate aste honetan. Nire ama etorri dala saludatzera. Kaixo! Ez dut zuet erakutsi behitu Euskaraldeko jertzia daukat superberua da, porque itxen dauk kristonotza. Amen ez? Hombre, etxian, ez. Baina hori, nire ama belarri preste da, Euskaraldian behizena eman dau. Zuek, behitu nire ama zerakutsi bestan. Pase usted, señora. Napo! Beitu, berakin daue. Ay, ama, me encanta. Ama, ahora tienes que hacer de maridomingui, con el gorro para afuera. Yo lechero voy a hacer. Y de maridomingui. Vale, de maridomingui con el gorro para afuera. Vale. O aquí, así, el gorro. Sí, lo podemos hacer. Pero es súper bonito, ¿eh? Zuek, beit, es que queda todavía súper rondo, gure. Sí, mira, por delante, por detrás. Ah, y esto para colgar. Claro, que también lo he puesto. Pues muy bien, muy chulo. Bizarzuri. Sí. Ahora hay que abrirle bien todas las barbas. Y tiene gafas. Ya. Y cejas. Ya. La emoción, hau kontatzen. Eta, hau dana kontatzen garen bitartian, eske behitu, Behitu hemen, ze bitxo dagoen observatzen. Aldo zuen ere txoko zapatekin, munduko gozaiko nena. Ona, pitxin, ona. Hola zuek, egunon. Bueno, aste artea da, eta kristonotza etxen daukan kriston eurixa. Orduan erabakeot jastia, soinuko hau, berriz ez daukazentuik soinukoa jastia, kristonotza etxen da banean, porque mediekin, baina nola nahi zen isa kanpuan egon behar berdegat. Behitu soinukoa zarakitzekoa, eta ikusi dauka haula, en plan, aestetik, eta geratzen da, txulísimo, behitu entxerakutzeko duet. Hola zuek, zer moduz gune hemen nago lanian, fularrak indagana, kristonotza itxen dau, eta nago hemen editatzen bidixua atzo graban ebala pensionistekin, así que, bueno. Behitu hau da muda, hemen daukat bidixua editatzeko, eta hemen daukat Euskaraldiak emateozkun edukia igotzeko egunero.
poltsi, ze moduz, asteazkenon. Bueno, ni nago super estresauta eta azarre edo. Gorroto dut, komunikazio faltia eta ez dakit fakturak itxen, da un horror, sin más. Hori ikasi dozuenak, pues dakozue, munduko merito guztia. Orduan, bueno, daukaten txinada eta azarre hau pasatzeko, lehenengoen bigot izarak aldatu, porque oia dago talke hola, eta izarak aldatzia tokatzen da. Eta gero, inbiot, nik lehen yoga itxen neban, yoga, pilates, eta ikusi dut, zela ez TikToken agertu gaten, aldala egin, dagoela modalidade bat itxeko pilates paretan. Orduan txartu naiz, YouTubeen hor kotillatzen, eta topo dut bideo bat. Orduan, probagon bidot. Hola, zuek, egunon, osteguna da, gaur, etxean nago berez, lanian egon biako nintzen, baina, etxetik nago lanian grabaketa bat daukat, Donostin da Bakaldeiran, eta orduan, ez duztan baten denboria lanera jun, hanin lana, gero, gauza prestau, busa hartu, tal paskual, egixe zan da nago superfrutu hori. Jantzi dut, hau, polarra hau bidixuan agertuko dala, porque da en plan goxito. Eta, bebai jantzi dut, porque nire amak manduz da, kapa hau, esan gozo da movida hori. Eta bestela, me congelo, me estiela, es congela bitxen, egizet. Hola, zuek behitu, que pintas, edo, que rara grabatzeko. Baina, ikusi ze ondo ikusten dan, esta gente... Hola, zuek, ze moduz, bukatu dugu grabaketia, daukat horpegisa, un kristo eta ia bebai, eta izan dago kristo nota Donostin, noia en plan, hau, honekin, gero honekin, eta pixkat flipatzen, danakin. Ontxera kutziko zuet, zelako dago monteta Donostin. Dago ipinita olako pista bat, flipatzen, gero hemen argitxuak, eta hemen, movida udana. Gabonetako postutxuekin horbe beste zehoze, nizkon, baina bueno. Aiamar zuek nago super liben, kirrizun hotza itxen dau, noia petrifikauta, mokuak aitzen 5 minuturo, baina nago libin, porque gainera taigerrera, noia, me encanta. Hola zuek, dia, amarterdiak, nago super hilda, zetorri naiz prixak eta korrika Donostitik, zeukagolako xixoko bileria eta nago, en plan, ezin dut gehiago nire bizitzia egin, así que behar arte. Hola, ze moduz, ostirala, superposik, behitu inditxut gaur honek, porque neukan ia superzikina, eta, zikina ez, baina neukan gaizki, eta orduan, honek, eta jertze hau, basko berrandekua daukala hemen, hau, ditu, da Rise Up Like the Ocean. Zuek, atzo, ez neban euki denboraik, literal du nintzen etxera eta lo seko geratu nintzen, ikusten zela nengoan, super hilda, kostu jaten 0 minutu lo hartzia, erakotzi behar natuela erosiotena, eta egerren, evidentemente. Erosinoan lehenengo, eraztu nau, dala, daukamen bihotzak eta holan, pintauta daukat, da, zure humorian arabera, berez da zure humorian arabera kolorez aldatzen dan eraztun bat, baina, klaro, zure humoria neurtzen dau zure gorputzeko temperaturian arabera. Así que, sin más, txikitan baneukan eta ikusten neban, ai, ki ilusioan, eta erosin neban. Erosin neban, justo zuen moduan hemen, agustabelia dalako. Ze, eraztun danak haundi geratzen jaten. Baina, gero, erosin neban, behitu delako politxe. Kaltzetin batzuk. De hecho, gaur algo nitxun jantzi honekin. Pentsatzen jat, behitu gainera dauke, ikusi. Goxito. Eta, gure etxean, teia pila bat eraten danez. Normalian erosten dugu teia, poltzetan etortzen dana, baina, klaro, askoz merkiagoa da erosia a granel eta ez datorrena poltzetan. Orduan, ikusi neban hau. Hazen neban, ai! Eta merkia zanez, hartu neban. Hola handa, daukau, eta hemen, eta soltatze jatzu. Hola,
eta mesartzen duzu teia, eta gero itxitzen duzu, eta basuan jartzen duzu. Maravilloso, ez? Poltsa bat bezala, baina berrera bilgarri. Eta gero azkenik, erosin eban, niri, hola, gauzak idazteko eta pintatzeko eta dienak me encantan, osea, erderaz dia cosas de papelería. Euskeraz ez dakit. Eta ikusi nitxun, rotulagailu honek diela tipo en metaliko. Eta datos honek danak, probau nitxun, ala. Eta hau, bastante gaizki doia beste danak, super ondo. Eta, me encanta. Eta hori, gaur atzaldian, seguramente, estirador da, lehen esan dut, baina errepiko hau itxen dut. Egungo naiz telesforo montzonen... Bueno, noia tal que así. Barrutik daukat jertzia, poltzia hemen, hola Salvadorena. Es que, me encanta, malten dut giri bat. Sekulako akatsa izan zen, hori onartzen zuen horrela zela, hau da, hizkuntza bizi dauten mantendu zuena herrixea izan zela, nekazala herri izan zela, izan zela arrantzaleak eta guztiak. Berak lotura handia zeukan sentimentu horrekin ere bai, eta gero berak oso garbi dauka hizkuntzaena borroka bat dela. Bueno, zuek gaur Monzonen bloka. Inbiozko, kontau, ikusi dugu. Gaur ilusiño geixen indozta, ai, eske, super txatxiago. Ibai ikustia. Atzo bere eguna izan zen. Pasata ezautzen nun, iaen kartela da dena, zaharra ez da izan dakoa, baizik luzaroan dena. Zuen ustez ordaintzen, audientzioa, maite duten entzade, askasuna izera, baina horri norkuletarazi, etxea zai bakarrik denari. Bosteun eta hirurogeita lau tautara, gehiago gure bihotzean. Hola zuek, zen moduz, egun non, hemen nago leheteiakin. Edo zuek emonadita, eski. Bueno, hori, kondabian notuena. Atzo ez nibala izbe grabau, porque bakarekin eman guazen ikusi, eta, bueno, eskaldutako herriakoak inirten. Azke, esan ezer bere zizia, ene ban izan grabau. Eta, bueno, gaur egandea da, gaur dako bileria, gorlan xoseko bileria. Así que, bueno, etorreko zate gurekin, seguro etxen dela kristonotza. Baina, bueno, ondo pasauko. Hola, zuek ja jantzi naiz. Jantzi dut jertze potolua, ze kristonotza atzo gabian izoztu nintzen. Eta, bueno, nago hemen, fondo honekin, segun naiz grabatzen goazeneko 3. atala komentatzen, que nire ustez, eske dana doia super lento. Eta es una cosa que, no. Eske fluidez, gauzak, azkarro gumbia, lehenengo atalian pila bat gauza eta beste bizitan, una etxufla, ezin da, eske daukatemen kuadernua, eta eske horri erdi baino gutxiago okupau dut, eske no puede ser. Así que mendik nire aldarrikapena mesedez guazenen gauzak askartasunez juteko. Ai, ama, vale. Oli, bueno, entxe helduga etxera bileratik.
oso ondo junda, asko jandou, eta beteta, ondo. Eta, bueno, agurtu aurretik, nahi notuen erakutzi, ekarri bezten postal hau, enfokatzen den, behitu ze politxan, eta, bueno, Portugalekoa, eta da, kortxosua, behitu, eske behitu, Da, una maravilla, super politxa, oso originala pentsau jat, eskerkazko. Así que, bueno, hau izan da dana, blogmas ez, wikmas edo esaten da YouTube mundua, baina, klaro, guk euskeratu ingo mundio ez dakitze ze titulo jarriko jaten, baina, bueno, mila esker ikustiarren, arpidetu nire sare sozialetara, segor, egunero igotzen txute gauzak, en plan, pues, egunerokotasunekoak momentuan, así que niba dozue ikusi, jarraitu, eta hori, datorren astian ikusiko ga.